Gaur Eduardo Santos dugu gurekin, Nafarroako ahal dugu Podemos alderdiko idazkari nagusia eta justizia bozeramailea kongresuan. Izan ere, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Izan ere, hori, aste honetan, epaiketekin edo justiziarekin zer ikusia duten gai asko ditugu hor mahai gainean. Bai, ez dakit denbora izanen dugun dena aipatzeko, zen asko agertu da azken bola honetan, ez? Bai, asteko adibidez hori pasaren astean Altsasuko epaiketa hasi zen, eta horren aurretik manifestazio erraldoia akusatuen alde hemen Iruñean. Nik nuke azpimarratuko akusatuen aldeko ez dakit manifestalde bat denik, eta azkenean justiziak egin behar du bere lana, ez? Eta guk ederki dakigu, eta hasieratik esan genuen nolabait, horre izan zen agresio bat edo holako zerbait, edo istilu bat, ez? Taberna batean, eta horrek bere ondoriak ditu, ez? Beti. Baina terrorismo hitza aipatzea inguru testu horretan hori da kezkagarria dena, ez? Eta horren kontra agertzea agertu ginen. Bai, gaizki azaldu naiz. Azkenean nik ez dizut zuzentzen, esplikatzen dut gure jarrera, ez? Bai, justizia eskatzeko epaiketan, azkenean dena kontutan hartzea. Eta proporzionalitasuna, ez? Azkenian ikusten ari garena epaiketa honetan da nolabait edozein herriko epaiketan gerta liteken epaiketa bat dela, ez? Igual larun bat edo ostiral gauen gertaturiko istilu baten ondorio gerta daiteke lesio delitu bat edo igual kasu honetan Guardia Zibilak izateagatik atentatu delitu bat, ez? Frogatzen baldin bada, jakiten zutela, Guardia Zibilak zirela, eta hori dela medio egin zuten, ez? Edo istilu hasi ziren eta lesioak sortu zituzten, ez? Hori da ikusten ari garena. Edozein epaitegian gerta liteken epaiketa bat ikusten ari gara. Ni nintzen, ez dakit, nik egin nuen hau, eta ez hori, frogak, bideoak, dena hori ongi dago, ez? Azkenean epaiketa da. Distorsionantia dena da terrorismo hitza aipatzia, ez eren epaitzen ari dena hemen ez da gertaturikoa, baizik eta ze asmoa zeukaten, eta asmo hori dago lotuta etarekin omen zuen asmo batekin, ez? Eta, ostras, eta desagertzea dago, momentu horretan, aipatzen ari dena da perizial batzu Guardia Zibilek egindakoa esan ez dakitze estrategia, zamazaten 1998an ateratako dokumentu baten, hori da dena eta teoria hori, ez? Berriro ere, baina ezke ez dakit denboraz kanpo dago, gizartea beste eginkizunetan dago, eta hori da anakronikoa, modu batez edo beste ez. Izan ere, maiatzak 4 hor daukagu eta erabateko desegitea adieraziko duen ekitaldia emango da kanpon. Batek dakizera esanen duten, eta hola, agertu denaren arabera hori da gertatuko dena. Gizarteak eskatzen duela ez dakit zenbat urte, ez? Azken finean. Eta gure lehenengo osnarketa izan zen, beherandu ailegatzen ari da, ez? Bai. Zen azkenean zenbat dago, 8 urte esanez, ez dakit, aberetak zer egiten duen, edo zer erabakitzen duen, eta erabaki dutenean, nire impresioa da, inori ez zaio atxola, ez? Nola bait, ez? Belaunaldi batek bizi egin dugu dena oso modu gogor batez, ez? Eta pentsatu egin dugu momentu batean edo bertzean gure bizitza osoa eramanen genukela etarekin gora eta bera tentatuekin eta dena hori azkenean hori gertatu da eta gure impresioa da eta zertako. Honek eragin dezake adibidez euskal presoen politikan, ez? Hori ez dago bat ere ziur, behin eta berriz PPk adierazi egin du eta desagertzen zenian espetxe politika aldatzeko gai izango inakela edo gai izango ziren haiek, ez? Orain kontrakoa adierazten ari dira, zergatikan, gure impresioa da agertu delako Ciudadanos. Eta Ciudadanos esate baterako agertu zen Altsasuren epaiketa zela eta
Iruñean izandako manifestazioan, eta gero justizia batzordean aldarrikatu zuten. Hemen egon ginen, Espainia defendatzen eta Guardia Zibila defendatzen, eta gainerako guztiak ez? Horrek zer esan nahi du, Ciudadanosek hartuko duela diskurtso ultranazionalista hori eta modu batez edo bestez, PP eta Ciudadanos hariko direla mugitzen koordena horietan, ez? Eta oso zaila izanen da, dena horri buelta ematea, nahiz eta gu aldarrikatzen ari gara duela urte asko, espetxe politika hori giza eskubideen kontra joaten ari dela, eta aldatu behar dela. Beno, adibidez, orain erabateko desegite honek ere eragin dezake Altsasuko epaiketako kasuetan? Eta euskalo, begira, eta banda armatua ez zela esan zenetik bikoiztu egin dira edo hirukoiztu terrorismo hitzarekin izandako epaiketak, ez? Denak ikusi egin dugu nola tuiteroak, raperuak eta gainerako guztiak sartzen ari ziren terrorismoa goraipatzeagatik leporatuta, ez? Oso arin erabiltzen da terrorismo hitza. Hori da, ez da paradoxa bat, baina alde batetikan eta grapo desagertzen dira, edo ari dira desagertzen, momentu honetan edo gizarteak ja ez du buruan, alde batetikan ez da gizartearen kezka bat, abertza aldetikan nola ikusten ari gara, nola fiskaltzak, PP-ren gobernuaren politika kriminala jarraituz, areagotzen ari da nola salaketak eta olako epaiketak aurrera eramaten, ez? Eta zein da erantzuna, ez? Azkenean PPek behar duela populismo punitiboa eta terrorismoa bizirik mantentzea nolabait ziurtasun politiko bat aurrera eramateko. Zure kasuan, bitartekaritza lanak egin dituzu hori erasotzaile eta biktimen artean eta terrorismo kasuak ere ikusi egin dituzu. Bai, hala da. Eta zuzenean ikusi egin dugu biktimak izan dituzten kalteak eta bai ezagutzen dut, aurrez aurre. Hori da, orduan gizarteak ederki daki zer gertatu egin den eta biktimak nola sortu egin diren eta gizartea orokorrean biktimekin dago eta ez du bereizten eta nolabait prest dago enpatia bat sortzeko bere osotasunean esan nahi dut, gero badago salbuespenak noski eta hola. Niretzat oso importantea izan zen dena hori bizitzea eta nik azpimarratuko nukena izango zen ez zela bakarrik esperientzia bat, baizik eta mantentzen dela. Pasa den igandean, Nafarroako gobernuak antolaturiko antzerki lanean egon ginen Baluarten eta agertu ziren Maixabel Laza eta Ibon Etxezarreta. Maixabel Laza alarguna eta Ibon Etxezarreta eta kidea. Biak. Kotxe berean. Bai. Hori da gertatzen ari dena, hori ez bada elkarbizitza zer dan, gai baldin badago, gaitzesteko zer egin dugun, eta kaltea rekonozitzeko, eta aurrez aurre begiratzeko, eta bakea emateko, eta beste alde batetikan, nolabait biktimen emankortasun hori ematen baldin bada, eta niretzat hori da adibide bat, adibide etiko bat. Gero bakoitzak pentsatuko duena, eta bakoitzaren jarrera zilegia da, erabat, eta esatea, eta jarrera ez bakarrik pertsonala, baizik eta politikoa, baina hori da adibide etiko bat, gizartearentzat. Orduan adibidez, ez dakigu oraindik zer gertatuko den maiatzaren 4ean, baina bai dela aurrepausu bat gutxienez, azkenean elkarbizitza hori eraikitzeko, ez? Etak egiten altzeu mesede bat izango zen kaltea rekonozitzea nolabait eta desagertzea ezer gehiago esan gabe. Bai. Ezer gehiago esan gabe, azkenean zor digu, ez? Desagertzeak eta kitxo. Bai, eta azkenean empatia aipatu duzu eta hori da gakoa, ez? Azkenean beti ondokoa errespetatzea, bere lekuan jartzea. Bai, hori da importantena, guretzat.
elkarbizitza sortzeko. Gero errelatoaren asuntua, bakoitzak izanen du berea, baina muga non dago giza eskubideen errespetatu behar ditugula, memoria, justizia, berreskurapena eta ez errepikatzeko bermak jartzea. Denok jakin behar dugu segertatu egin den, ze ondorioak ekarri ditun, bortizkeriak edo violentziak eta violentzia arma politiko bat erabiltzea ez da zilegia. Hori da mezua eta hori da ikasi behar duguna. Beno, aste honetan ere, atzo Sanferminetan gertatutako akusatuen sententzia ezagutu genuen, eta ere denetarik entzun da, baina gehiengo bat edo gehien entzun dena da horren kontrakoa. Bueno, herri honetan gauza asko aldatu dira. Eta honetan, importantenetariko da, nolabait kontzientzia feminista nola zabaldu egin den eta areagotu egin den, eta hori irakurri behar da. Alde batetikan, esan beharra dago, nik irakurri egin dudala sententzia guztia. 70 piko orrialdeak. Orduan, irakurri egin dut, jarraitu egin dut epaiketa, eta nire iritzia nolabait gainera ezagutzen ditut epaileak, zeren ni abokatua izan naiz hemen, Iruñean eta dena hori, ez? Nire iritzia zein izan da, batzuetan epaiketetan zer egiten da. Nolabait ikusten duzu zen motako zigorra izango zen egokiena, eta gero, gutxi gora bera, bilatzen duzun, nondik nora, kokatu historia hori. Nik uste dut, hori da momentu honetan gertatu egin dena, baina ez dute ongi egin, zen azken finean, zuzenbideak kontutan hartu behar du gizartean zer gertatzen ari den eta zer sensibilidadea dagoen, eta denok pentsatzen dugu gizon emakume batekin, atari ilun batean, gau batean, hori larderia dela. Ez dago besterik. Bestela ze aukera duen ez esateko eta ze ondorioak ekarritzake. Haiek esaten dute, nolabait nagusikeria eta larderiaren artean badago tarte bat non violentzia agertzen ez baldin bada, ostras, baina orduan zer egin behar dugu. Eta hori argi eta garbi dago, duela asko. Ni jakin badakit, jokatu daitezke elementuekin eta hola, baina saihestu behar dugu gauza bat. Nik uste dut mugimendu feministak, nire uste apalean, ez duela erori behar punitibismo batean. Zeren azkenean hori da matxismoak egin duena. Duela asko, esatea, ni paternalista bezala nik emanen dizut ziurtasuna, nola, venga, zigorra gaiago, ez? Hori faltsua da. Azkenean ziurtasuna denen artean egin behar dugu. Eta ziurtasuna garatzen duena ez da bakarrik zigorkodea, gizartea da. Eta gizarteak argi eta garbi esan behar du zein den nolabait onartzen duen jarrera eta zein ez. Eta matxismoaren kontra jo behar dugu bere osotasunean, ez bakarrik horretan. Orduan, hori da nire lehenengo hausnarketa, bigarrena ni ez nago batere ados sententziarekin. Ikuste kontraesan handia dagoela, frogatutzat ematen dituen asunto agatik eta gero ateratzen dituen ondorioen artean, ez? Eta nik uste oker daudela. Errespeto osoz, baina oker. Gainera, adibidez, Altsasuko epaiketarekin konparatuz, hor desoreka handia dago. Bai, nik azkenean atzo jarri nuen tuit bat, badakizu Twitterrean jarritzakezu burutikan pasazaizkizun lehenengo gauza, ezakit egokia izan zen, ala ez. Baina lehen egunean Zoido ministroak esan zuen himno bati txistuka izatea izango zen violentzia, bale. Hori da violentzia bat edo Altsasukoa terrorismoa da eta hau ez da larderia. Orduan, nork kudeatzen du zer den, edo zer ez den onargarria, edo zer den, edo zer ez den violentzia gizarte honetan, ez. Ez, kontzientzia soziala aldatu da, eta kontzientzia soziala feministagoa da, ongi iruditzen zait, eta kontutan hartu behar da, zuzenbideak ezin du gizartearen kontra joan. Errespetatu behar da eta interpretatu behar dira legeak nolabait errealitate sozialaekin, eta hori argi eta garbi dago. Gainera, salaketa bat egon baldin bada neskaren partetik,
hori ezezko bat da, ez? Ja, bai, bueno, baina hor nik azpimarratuko nuke salaketak jartzeak ez du esan nahi kondena bat izan behar dela. Tartean badago epaiketa bat, epaiketak oso zailak dira batzuetan, eta, bueno, arrazoi asko izan daitezke, ez, salaketak jartzeko eta erretiratzeko. Baita ere, orduan, tarte honetan nien nintzen sartuko zeren, nik beti defendatuko ditut bermak izan behar direla garantia prozesalak, ez? Zeren akusatuak dira inozenteak denak, gero frogatu arte. Eta hori bertan bera usten baldin badugu, nik uste dut oso bide iristakor batetikan ari garela, ez? Eta nik hori ez nuke horrela defendatuko, erantzukizun politikoa izaten dudan pentsat. Bueno, sententziaren kontra dagoen instituzio bat daukagu hemen, Nafarroako gobernua, eta errekurtsoa aurkeztuko du. Bai, eta nik uste dut, segurazki errekurtsoari kasu eginen diotela. Zen azkenean nik ikusten dut juridikoki ere ez dagoela oso ongi sententzia hori, ez? Nire uste apalean. Eta Iruñeko udalak ere jarri egin du, eta, bueno, hemen importantea da ere akusazio popularra mantentzea, zen batzuetan trasladatzen du, nolabait, gizartearen sentimendu bat, ez? Eta ere. Eta gainera, ipatu duzu gero eta, bueno, ikusten dela azkenengo garai hauetan nola mugitzen den gizarteak. Izan dugu, bueno, hor izan genuen martxoaren 8ko agerraldi hori, gero Altsasuko gazteena orain dela 2 aste eta atzokoa ikaragarria. Bai, nik uste dut oso importantea dela, esaten da mugitzeak batzuetan ez dola inolako ondoriorik eta hola, ez, guztiz kontrakoa da. Ikusi egin dugu pentsio asuntoekin, nola mugitu egin duen, nolabait partio batzuen jarrera, ez? Eta nik uste partio batzuk ez dutela doainik emanen gauza batzuk borrokatzen ez baldin badira kalean. Eta adierazi behar da, eta oso importantea da. Eta jendeak ez du dena utzi behar partioen eskuetan eta hola eta zatea. Erakutsi behar digute ere zein den bidea, ez? Eta hori importantea da erabat. Eta lehen Twitter ere aipatu duzula, horrelako erremintak bai batzutan hor daukagunez gertu gehiegitze egin dezakegu, baina beste askotan adibidez atzoko kontzentraziorako deialdia zabaltzeko edo jendea mobilizatzeko azkenean oso erreminta ona politika, justizia eta gizartearen arteko bide edo zubi bat eraikitzeko, ez? Bai, izan daiteke eta bertze batzuetan oso arriskutsua da, zeren Twitter mundua burbuila bat da, baita ere. Eta ez dakit, bakarrik egiten baldin badiozu kasua Twitterren agertzeare, arriskutsua izan daiteke. Bai, patekotasun hori ere egiten du askotan iturriak ez kontsultatzea edo ez? Bai, eta ni nago beti hausnarketaren alde, eta hausnarketak behar du denbora. Batzuetan badakigu denborak oso azkarrak joaten ari direla, baina hausnartu baino egoten ari baldin bazara, zure mugikorrari begira besteek zer esaten duten, eta Twitterren agertzen den edozein iritzia berdina baldin bada, berdin da, ez dakit, arlo penalean aditua denaren iritzia eta ez dakit norren iritzia, ez, bakoitzak jarri behar da bere tokian eta dena hori, eta horretarako behar da lasaitasun pixka bat, ez? Eta horregatikan nik pentsatzen dut, interesantea izan daitekela zenbait gauzatako eta bertze batzuentzako oso arriskutsua dela. Dena bezala buruarekin erabili behar da, ez? Bai, azkenean zure burua erabili behar duzu, ez besteena. Eta ez batekotasuna, zuzen ere. Baina adibidez, politikarien aldetik edo instituzioen aldetik, gizartearen tendentziak edo iritziak ezagutzeko tresna interesgarria izan daiteke, ez? Beste tresna bat, bere tokian, zen importanteak dira ere egunkariak, telebista, hemen gaude, iritziak trukatzen eta ematen eta dena hori, importantea da dena, ez? Twitterrek duena da baita ere gorrotuen mundua dela,
dirudi dena doainik dagoela, edo zein astakeri bat botatzea, familia izango ez bazenu bezala, edo lagunak ez bazen nitu bezala, dena hori. Eta, batzuetan, jendea eskutatzen da horren atzean, edo zein astakeri bat botatzeko, pentsatu ala ez. Eta, nik uste dut, interesgarria izan daitekela tresna bezala, baina beste batzuetan oso arriskutsua. Ze guk ere izan dezakegu tendentzia pentsatzeko Twitterren agertzen dena dela mundua. Eta mundua ez da hori, Ez da hori, Jende guztia ez dago Twitterren. Eta badago berretxa digital bat, hor. Orduan, Twitterren dagoenei bakarrik eginen diogu kasua. Eta ez dakit ze herrietan bizi den wifirik gabeko pertsona ditu bat, ez? Bai. Bilatu behar dugu bere iritzia baita ere, eta hori importantia da, demokrazia da. Baita ere, digitala bada ere. Bai, azkenean gauzak ez dira, betikoa ez dira txuriak edo beltzak, dena ikusi behar da. Bai, pentsatzen ari naiz izan dako adibide batean, ez? Nola Puigdemont gau horretan pentsatzen ari zen hauteskundeak deitzia eta ala ez. Eta guztiek esaten duten bezala hor problema izan zen Twitterra. Zen Twitterren jende guztia, intepe guztiek esaten zioten Puigdemont, traidorea, eta ez dakiz eta bakin hor. Eta presio soziala Twitterren egon zen, baina bakarrik alde batetikan, bestek ez zuten presiorik egin, ez? Eta agintari politiko batek ikusi behar du gizartea bere osotasunean, ez? Ez bakarrik iturri batetikan etortzen zaizun gauza bat. Baina batekotasun horrek sortzen du presio bat batzuetan eta hola. Eta izan daiteke... Eta nik ezagutzen egin dut politikari batzu, egiten diote kasu bakarrik Twitterren agertzen dena. Eta nik uste oso arriskutsua dela. Bai, gero gainera ere badaude, Twitterrean daudenak, baina bakarrik irakurtzen dutenak eta bere iritzia ematen ez dutenek, edo... Denetarik dago. Denetarik dago. Argi eta garbi dago, aipatutako sententzia honetan, atera eta gero, zu, ez? Eta hola, baina denetikan zegoen, denetikan. Eta hori da, sare sozialek demokratizatu egin dute nolabait eritzia. Baina eritzi guztiak ez dira berdinak. Nik ematen badizut eritzi bat esan ez, irakurri egin dut sententzia eta ez dakit zer eta bakin hor, eritzi bat da. Baina beste batek esaten baldin badu, eske epaileak dira ez dakit zer. Respetagarriak denak, ez? Baina pixu desbarreinak dauzkate eta izan behar dute. Nire uste apalean, ez du konponbiderik ematen edo ez da ezertan oinarritzen edo, bai. Gertatzen zena lehen egunkari batean idazteko nolabait filtro bat zen. Twitterren ez dago filtrorik. Hori da gertatzen dena, ez? Berdintzen du nolabait eritzi guztia. Elkarrizketa bat sortzen da ere, bestalde. Orain erantzun aldiegu hori egunkari horiei edo politikariei, baina esaten duzun azkenean, batzutan ez da bereizten nun dagoen muga, ez? Alde hona eta txarra hauka. Orduan, alde hona zein da, eritzi hau bat ditzakegu inolako problemarik gabe eta jarraitu behar dugu eta nolabait da eskaparate bat, politikarientzat dugu. Nik atzo Twitter bat egin nuen, ez nuen elkarrizketaik egin, ez nuen artikulo bat, zen ikuste nuen erantzun bat izan behar zen edo gertuago eta dena hori. Zertako balio izan duen, bakarrik esateko ni nagoela eta nik pentsatzen duela hau. Gero, eritzia garatzeko, aukera ematen badidazue orain bezala esplikatzeko zein den ere iritzia, niretzat egokiagoa da. Zeren, lerro buru batean dena sartzea oso zaila da. Eta nik uste gizarteak behar duela oso narketa bat. Eta esan duzu zure kasuan, sententziarekin ez daudela ados? Ez, nago bat ere ados. Zer nik uste dut kontraesan bat dagoela. Alde batetikan esplikatzen dituzten egiak, ez gertatu egin den edo egi judiziala,
esaten du, neska zegoela oratarian bakarrik, nolabait modu pasibo batez, nolabait txokoratuta, nolabait... Eta gero esaten dute hori ez dela larderia. Baizik eta sortu egin duten egoera bat, non baliatzen dira hori egiteko. Orduan, ezke ondorio naturala da esatea ez dela larderia dela. Bestela exigitzen diozu neskari nolabait zeozer egitea zuri erakusteko edo adierazteko larderia dela. Hori zer da, erresistentzia bat, eta horren ondorioak nor pairatzen du neskak momentu horretan. Zer egin behar du? Zer egin behar du? Hori da, sortzen duen problema da zer egin behar da. Gainera, horrelako kasuetan, ez dakit, batzutan, pertsona bakoitzak izango du bere erantzuna edo erreakzioa, baina agian ere sok egoeran gelditu altzara, ez? Hori da haiek esaten dutena, ez? Nolabait shock batean egon zela, ez? Baina shock bat, zer da shock bat? Pasibidade hori, zer da? Nolabait esatea, hemen ez dago irtenbiderik, zeren egiten baldin badut, zeo zer, horrek ekarri dezake violentzia bat, azkenean 5 dira. Bai. Zer egin dezakete, eta ez da bakarrik ematen dizuten edo egiten dizuten eraso sexual larri hori, baizik eta ondorioak zeintzu izan daitezken. Ez da lehenengo aldiz gero hiltzen zaituzten. Bai. Hori da gertatzen dena, ez? Batzuetan, gogora Zagundianak errearen kasua edo ez dakit, ez dakigu ze gertatu gintzen, baina gertaiteke. Bai, azkenean, ea hau oso berri daukagu, atzo eman zen hau guztia, ea nola jarraitzen duen, zuk ze norabide izan dezakela uste duzu? Hau gertatua eta gero, nolabait haserre soziala badago manifestaldiak, ongi dago, jendeak pentsatzen duena esatia, badago elegite bat, eta elegite hori konponduko da, orduan bigarren pausu bat izanen dugu, eta ikusiko dugu epaileek zer esaten duten azkenian, eta hola, hau lehenengo pausua besterik ez da. Eta nik uste dut, PPek eta Ciudadanosek saiatuko dutela dena hau aprobetxatzen, eta atzo Justizia Ministroak atera egin zen esateko zigor kodea aldatu behar dela. Haiek aprobetxatzen dute nahi dutena egiteko. Nik ez dut uste zigor kodea aldatu behar denik, zen aldatu da, eta aldatu dute, haiek. Bai. Eta hori ez da konponbidea, da interpretazio baten asuntua. Eta nik uste dut oso importantea dela gizartea bere osotasunean eta batez ere movimentu feministak esatea zer egin behar den, eta jazta, ez dago besterik. Ikusiko dugu. Bale, ikusiko dugu, bigarren saio bat izanen dugu. Bai, eta honen inguruan arituko gara ere. Eskerrik asko etortzeagatik, eta esan duguna, hurrengoan jarrituko dugu, honi buruz edo beste gaiak jorratzen. Plazer bat, beste bat arte. Ongi izan.